Eta Arkaitz Estibaiesek be bertso bat edo botako dau. Ez da erreza gizon handi bat, labur biltzea motzean, euskaltzalea santa egoten zan, ai borroka bakotxean. Triki-trilari txapelketak be, aurkeztu ebazan lantzean, bihotz handi bat egoalako, ahots sendoan atzean. Karmele koldo beti egongo da, zean iztarron bihotzean. Larai, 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 zean iztarron bihotzean. Bueno, eta zer hobeto, Sabingo gora ekarteko bertsolarikaz eta bertsoak asaztea baino, Arkaitz Estibaies eta Beñat Ugartetxeak emongotzie hasierea. Koldo joan jakutaren aurretik, bere anaia bebardin, biak genduazan euskaltzaleak, ta biak abertzale fin. Batasunerantz egin ebenak, biek hainbeste alegin. Lan horrengatik eskerrik asko bioi Koldo eta Sabin. Nik Sabin zerbait ezautu nuen, ez zuen eran andanan, zaio ostetan izaten gendun, elkar bezarka da bana, ta oraindik begogoan daukat, aretaz askok ezana, baina irudirik onena hau da, hemen elkartu izana. Sabinek beti esango eban erronka guztiei eutzi, oin Katalunia aurretik doa, jode ezin dot sinetzi. Hemen txedagoz Peio Carmelo, biak benaiko berezi. Gizon jatorrak ditugu baina, igual fundamentu gutxi. Oiek bez ditut aso ezagutzen, naizta barre egin alai. Telebistatik ikusten ditut, eurak daudenean non nahi. Alata ere kontsejutxo bat, dietnik ematean nahi. Sabin hainbeste ez dutzu egingo, baina aldu zuena bai. Azkenengo bertsoa izan behar da Beñat Urrena,
Jakin ezazu iazkoan ere ni hemen egon nintzena. Aurkezle dugu gaur gure Luistxo Mendizabala bizena. Ta gitxienez horrek behar dau ordu erdiko aurkezpena. Ordu erdi bat behar omen du, ez da inorentzat kalte, baina nik ez dut berdin ikusi, entzuidazu arkaitz maite. Txokatuta hor utzi baina uzu, aurrez aurre, atez ate, niri aurkezleak aurkoan olatz dela esan bai didate. Venga, arkaitz. Egia esan ez dakit ondo, zer behar dugun kantatu. Dependienteak garen edota interdependizatu. Hemen terminoak egun gutxitan zenbat zaizkigun aldatu. Ideiak oso politak zidan, baina ena izenteratu. Baina ena izenteratu. Eritzi pila bota dituzte, ez entzun bakoak sekulan. Buru jabetza independentzia beti horruntza brujulan. Ta elkarrentzun behar dugula, nere ondorio mardula. Nik garbi daukat Euskal Herrian, otorrinoak behar ditugula. Otorrinoak behar ditugula. Rebekak zion parlamentuan batazunik balego. Urte gutxitan hori lortzerik ez eixuela espero. Han estraduan eukiten dabez, 3-4 botegin edo. Laster konponduko ziran gauzak ardaua jarri ezkero. Ardaua jarri ezkero. Baina beraien txapa entzunda, ni moskeatuta nago. Ekonomia eta abarrak aipatu dituzte, klaro. Eta ni berriz hortxe egon naiz, zain ezerlekuan luzaro. Euskara ez dute inork aipatu, ta zer euskara non dago, ta zer euskara non dago. Arrazoi dozu zubiak eiten hainbeste diru gastatu. Eta euskara ikasi gura dauenak behar pagatu. Eta batek be gure hizkuntza gaur ez dozue aipatu. Hizkuntza gabe abertzerri behar dugun antolatu.
behar dugun antolatu. Tau izango da afal aurretik, agian azken bertzoa. Tripa zaratak atatzen daukat, ez daukat barru goxoa. Zuentzako da nere aholkua, edo agian erazoa. Oporraldian arren guztiok, leitu odolan mintzoa, leitu odolan mintzoa. Baina Karmelo ikusi dut gaur, hemen nik finena pika. Berak zioen aldatu behar dela laizter politika. Lehen hipia zan barriro hipin naizta zilako ontripa. Laizter ikusi behar dugu hau koletatxo bat jarrita. Koletatxo bat jarrita. Tantio joduna kostaldekoa, agian lur bien zubin, baina erdikoak harritu egin hau, ta esan behar dizut zuri. Azken momentuan zure hilea, bezala egon naiz zuri. Kasetaria dela esan du eta paisa dirudi, eta paisa dirudi. Ta azkenari eman beharko diogu geure zarta da. Zeuzara peio beti zabiltza, herrian ona ta ara. Ondo raztu ta ondo jantzita, bai oso guapoa zara. Baina sekula etzara helduko garaiko etxean mailara. Garaiko etxean mailara. Sekula ere ez du izango, garaiko etxean tankera. Hau Gipuzkuko bizkaitarra da behintzat nere arabera. Arrazate beze demontre da, ondorioak atera, eta mesedez zuk zeuk azaldu, ere zer dugun ubera. Zer dugun ubera. Atzeko danak itxi aurretik, lotzatuta edo grogi, guk bizitzeko nahikoa doguz txorixo bat ta ardobi. Gozeak gagoz ordua bebada, ta ezkagozen ez lodi. Gu bazkaltzera joango gara, urte berri ondan hori. Urte berri ondan hori. Esan beharrik ere ez dago, arkaiz dugula pirata. Aurkerle gisa, Luis aipatu du, olatz utzi du botatan. Ta orain berriz bazkaltzen doa, nik ez dakit nora taka.
beno zeuribe urte barrion, nia faltzera noata, nia faltzera noata. Afaldu edo bazkaldu orain hortxe geneukan disputa, ta salpen bat zordizuet nik hori ezin leike uka. Aitortu behar dut nik bazkaltzeko badaukat nahiko burruka. Ezkertiarrok egunean baten bakarrik jaten duguta, bakarrik jaten duguta.